Orain Errepublika koalizioaren baitan, Euskal Herri Bilduko hautagaia, Oihana Etxebarrieta, egunon. Egunon. Gaur ezin bestean, kongresutik jasotzen ari garen seinale horri buruz ere galdetu nahi dizut. Gaur, mezu bat ere, botako duelako hori xeari gara entzuten hautagai askoren ahotik amnistia lege hori behin onartuta. Nola ari zarete bizitzen hau koalizio bertzaletik? Ba, guretzako ez, eta ikusita gainera katalanekin, galegoekin batera, herrien erabakitze eskubide erdigunean duen proiektua izanik, ezinbestekoa dela behin eta berriro adiraztea, erabakitzeko eskubidea bide demokratikoetatik egin behar den zerbait dela, eta inoiz ere judizializatu behar den asunto bat, eta beraz, bueno, ba gaurkoa garrantzitsua da, bestelako urrats bat emateko eta oinarri sendoekin ere Kataluniak, Euskal Herriak bezala zein Galiziak erabakitzeko eskubide hori gauzatu alizateko. Erabakitze eskubidea bide demokratikotik ze bilbide izan lezake gai horrek Europan? Ba, Europan besteak beste hainbat herrirekin topatzeko aukera daukagu, dagoeneko badira bi legegintzaldi gutxienez, erabakitzeko eskubidea praktikan jarri nahi duten estaturi gabeko nazioen arteko elkartasun sare batean bat gaudela, hor noski katalanak, galegoak eta euskal herritarra gaude, baina badaude, bazeuden eskozesak, irlandesak, bazeuden ez, bestelako herrialdetako kideak, eta haiekin batera, ba, hitz egiten genuen besteak beste, Europa badela espazio bat non adibidez argitasun lege bat, ez, mai gaineratu daiteken, ba, onelako prozesuak bide demokratikoetatik garatzeko, eta beraz, bueno, uste dugu bakarrik ez, elkarrekin askotan errezagoa zaigula bidea egitea, eta Europa ere, Europar Parlamento horretarako bide izan daiteke. Parte hartzaren datuari buruz, badirudi hortik beste titularretako bat aterako dugula, oso baxua izatea espero delako. Baina, egizan ez gaitu sorpresa zarrapatzen ez da ere? Ez gaitu sorpresa zarrapatzen, tendentzia hori izan delako, bosturtetik bosturtera horrela bizi izan dugulako, baina egia da, horrek nori mesede egiten dion ere aztertu beharko genukela, kezkaz begiratzen dugu guk behintzat ultraeskuinak testu inguru honetan nolako indarra hartu dezaken, portzentaietan beraz nolako indarra hartu dezaken, eta hori Europarentzako, ez soilik Europar herritarrontzako, aniztasunarentzako, herrientzako izugarrizko kaltea litzateke, eta horren aurrean ba garrantzitsua deritzogu boto hori aktibatzea. Kampainan behin baino gehiagotan esan duzue, fasismoaren aurkako botoa defendatzen duela Euskal Herria Bilduk. Uste duzu, zoritxarrez duen hitzetan, ezinbestean gobernagarritasun formula ultraeskuinetik pasako dela Europan? Ba, espero dezagun ezetz, eta zentzu horretan tira egingo dugu, baina egia da, eta atzo, ez, oraintxe jartzen zenuten kortea, von der Leyenek dagoeneko ultraeskuin on eta txarraren artean desberdintzen hasten duen momentuan, markoa zabaltzen jarraitzen da, markoa erosten jarraitzen zaie, eta beraz horrek eragin dezake geroz eta kapazitate gehiago izatea. Egun bizi dugu ultraeskuinak gobernatzen duten hainbat herrialdek beto eskubidea dutela kontseilloak, Europar kontseilloak hartzen dituen erabaki batzuen baitan, ez? LGTB pertsonen, emakumeon, migranteon eskubideak onartzen ez dituzten horien betoak onartzak dagoeneko marko bat eman die. Beraz uste dugu badagoela politiketan eta eskubidetan aurrera egin beharra, eta horretarako bozkatzera jo behar dugu, baina baita ere demokratizazio prozesu bat eman behar da parlamentuan bertan kontseilloak duen botere hori legegileari emateko eta beto eskubide horiek besteak beste bertan bera uzten saiatzeko. Kataluniako hauteskundetako emaitzei ere analisia egiten aritu gara, aparteko kezkarik sortzen dizu, Eskerra Republikarrak izandako berakada hori ere datorren datozen hauteskundetan islatzeko aukerak? Ikusiko dugu hor ere argi dago, eta bueno, beraiek egin dituzten balorazio ezberdinetan kokatzen da ere bai, parte hartze txikiak nolako eragina izan duen indar subiranisten bozken kontuan, eta beraz, bueno, badago alde batetik aktibatzearen beharra, zalantzari gabe, eta bueno, beste alde batetik Eskerra Republikana bera egiten ari den prozesua zaindu eta noski errespetatu egingo dugu, baina agerikoa da, ez, hor hausnarketa baten lanean ari direla. Espero dezagun ere aldi berean ikustea edo ikustarazten lortzea
gurea badela batura efektua egin nahi duen prozesu bat, eskerrakoak, benegakoak, aramesekoak eta Euskal Herria Bildukoak bateragoaz uste dugulako elkarrekin indarra egiten jarraitu behar dugula, eta beraz horrek ere bai, ba, esperantza sortzea, uste dut hori ere aktibatzea ezinbesteko izango dela. Ze soluzio planteatzen dituzue lehen sektorearen zat? Begirada ekainaren iruko mobilizazio handi horretan jarrita daude, mugakabea izateko mehatxo egin dute, baldin eta Europatik espero duten mezu ezpalin badute jasotzen. Nola konpondu beraiek planteatzen duten horren arazo handia? Bi lerro nabarmenduko nituzke hemen. Alde batetik, egun PAC horrek, ez, sortzen den diru laguntza sistema horrek, ez du inondik inora erantzuten gure errealitatean nekazari arrantzale txiki ertainek duten behar izana. Burokratizazio izugarria eta makro granja moduko horiek sustatzen dituen eredu bat da, ez duena erantzuten bertakoa eta kilometro zeroko nekazaritza arrantza baten behar izana. Beraz, uste dut hor burokratizazio eta berplanteamendu batean kokatu beharko genukela, diru laguntzak ezinbesteko dielako, eta gero badago beste lerro bat, ez? Askotan kontrajarri nahi izan dituzte klima larrialdiaren kontrako politikak bereiek dituzten behar izanekin. Guk argi esaten dugu fitosanitarioak diren, ez, pestizida horien erabilera birmoldatu behar dela, baina hori ezin duela izan nekazariaren, abeltzainaren menpe kokatzen den zerbait, eta beraz, politika publikoetatik hori sustatu behar dela, beraz. Gai horrekin ikusten da, argita garbi, erakundek eta nekazariek ez dutela aurre egiten. Nekazariek eskatzen duten esate baterako ingurumen erronka edo helburuetatik aldendu egiten delako. Bai, baina aldi berean, uste dut globaltasun batean begiratu behar dugula, eta puntu baten ere ulertu, haiei exigitzen zaienak gero gurera etortzen diren bestein bat produkturire ez dizkigula eskatzen, ez? Merkatu libreko akordioek egun egiten dute Europatik kanpo sortzen den bestelako produktu bat hemen dituen estandarretatik askoz berago egotea, eta beraz hor konpetentzia desleial bat ematen da. Beraz, neurriak kokatu behar ditugu guztientzako berdinak izan daitezen, eta aurrera egin behar dugu deskarbonizazio edo, ez, politika berde horietan, baina beti ere horren kaltea edo horrek sufritu del dezaken kalte hori mitigatzeko, esango dugu, politika publiko senduekin ere. Uste duzu ingurumen egoeran, klimak bizi duen larrialdi egoera horretan, herritarren kontzientziazioan ere badagoela hutsegite bat, nekazariek aipatu ditugu, helburu klimatiko horien aurrean kritikoak hartu dira, eguzki plaken instalazio, energia eoliko instalazioak euren lurretan daukaten eraginagatik, baina hori egin beharreko zerbait bezala ikusten da, 2030erako jarrita dagoen negutegi efektu gasen 145 gutxiago lortzeko. Bai, bai, deskarbonizazio prozesua agerikoa behar du izan, eta klima larrialdiak duen atzera ezintasuna, bere alakoan erantzun behar dugu, agerikoa da guztien artean egin behar dugula. Hor, nabarmentzekoa da ere bai, planifikazio globalak beharra direla, ez? Orain arte, partzelatuki, ez, puntu batean bestean martxan jartzen egon garen politikak izan dira, eta modu global batean begiratu behar ditugu. Agerikoa da hor, guztiok gure partetik jarri beharko dugula, baina hor ere bai, industriaren deskarbonizazioaz hitz egin genezake, industria berde baterako trantsizioaz hitz egin behar dugu, kotxearen erabilera hitz egin behar dugu, baina aldi berean garraio publikoa zorduan hitz egin beharko genuke, planifikazio orokor bat eskatzen du, agerikoa da, eta bai, ba, momentu batzutan, ez dakiden sakrifizioak, baina bai, planeta honek gurekiko egiten duen sakrifizio izugarriaren aurrean, gukagian, ba, pixkat atzera egiten hasi beharko genuke, egiten ari garen erabilera, gain erabilera hau. Garraioa ipatu duzunez, beste aukeste korridore atlantikoaren gaiak ere hori hartzen duelako, etxonetan, eta baten izanako debatean Fernando Barrenak argi esan zuen korridore atlantiko horren inguruko balorazio egiten duena koalizio bertzaleak positiboa dela. Egingarri ikusten duzu, puntunetan, blokeatuta dagoela uste duzu? Egingarria behar du izan, bai, uste dut nabarmenki bide egoki bat dela eta positiboa litzatekela. Beti ere zailtasunak topatu izan ditugu eta Europar Parlamentoan hainbatetan salatu izan dugu gure kompetentziak diren eta gertuko, ez, mugikortasun hori edo gertuko harreman horiek sustatzen dituzten politikak sustatzea
zaila izan da askotan, estatuen begira da egiten da, eta guk hor proposatzen duguna da, herrien eta herrien beharri izanen begira da hori emarkatzea. Ez hainbatetan esan dugu ere, bai beste adibide bat da, baina bai Nafarroak edo Euskal Autonomia Erkidegoak hainbat eta hainbat kompetentzia dituela, egun ordezkatuak egon beharko luketenak Europan, eta beraz, zentzu horretan horietatik ere egiten den ba, koordinazio eta garraio politika horri bide eman beharko genioke, eta guk uste dugu gainera, bueno, ba, aukera ona dela eta sustatzen jarraituko duguna. Bakarren batek sorpresa ere hartuko zuen, korridore Atlantiko horren baitan akordioan sartzen delako, Galizatik, Frantzia bitartez, abiadura handiko trenaren lotura egotea, Euskal Y-aren proiektuare korridore Atlantiko horren akordioan sartzen da, eta argi berdea, Europak berak emantzion hori, bete egin behar dela 2030-erako hasierako lotura hori egotea. Sorpresa izango zuen, esaten dut, Euskal Herria Bilduk gogor kritikatu delako HTT-aren proiektua. Bai, eta kritikatzen jarraitzen dugu, uste dugulako ez duela inondik inora bete hasiera batean zuen garraioen transporterako helburu hori. Gaur egun guk uste duguna da, korridore Atlantikoak itxaso bidez aukera gehiago ematen duela garraio, komertzio garraio hori edo ez produktuen garraio hori burutzeko, eta ikusten da HTT-ak ez duela inondik inora hori beteko, eta bueno, ba uste dugu horren erakusle dela, oraindik ere zer nolako arazoa dauden linea bat bestearekin lotzeko. Baina uste duzu Europak presioa areagotu beharko lukela edo baliabideak areagotu beharko lituzketela Euskadin ere HTT-aren proiektua gauzatzeko? Ez, guk uste duguna da, hor analisis serio bat egiten baldin badugu, ikusi behar dugula zertarako behar ditugun korridore hauek, ze garraio mota egiteko behar dugun, pertsonena, produktuena, ez, lehen gaiena, eta horren arabera zerk erantzungo dio norri, eta uste gu badaudela, ez, bestelako garraioak tartean itxaso bidezkoak, ba, bueno, aukera gehiago ematen. Baina, perdendo, barrenak esaten zuen, gauzatuko balitzat, korridore Atlantiko horren ituna, albiste nolitzatekela? Bai, noski, korridore Atlantikoak bestelako esango dut, bestelako bideak ere bai zabaltzen ditulako, bestelako proiektu batzuetarako ere bai iragarria delako. Itunaren barruan desadostasuna trenarekin izango zenuke Etxebarri Andrea. Noski, bai. Argiago, ustearen. Palestinaren estatu aitortzak ere alako zurrunbilo bat ikarri du, geopolitiko irakurketa desberdinak egin direlako, Europan uste duzu inor gehiago urratsa emango duela, posible da Europak modu bateratuen estatua aitortza hori ere egitea? Ba, espero dezagun baietz eta zentzu horretan bultza egiten jarraituko dugula, ez? Palestina bada herria, bada herria, ba zen garaia hainbat herrialdek dagoeneko egin da. Kurioso da ikustea orain arte Palestina estatu bezala aitortu duten herrialden mapamundia begiratzen badugu, zenbat herrialdek egin duten eta oraindik zeintzuk ez, berde gehiago dago gorria baino, kontu dugu batzutan ez, gure zilborretik begiratzen dugula, agerikoa da eta noski Europar herrialde gehiago korrekin bat egitea ezinbestekoa dela, eta Europa bezala uste dugu estatu batuen logikari eta estatu batuen politikari duen politika exterior horri, ez, atzerreko politika horri begiratzen utzi eta behingoagatik gure politika propioa egiten astea, eta zentzu horretan Europak baldin bazuen zerbait da herrien aitortza, eskubideen aitortza eta genozidio baten aurrean ezinbestekoa dela Palestinari aitortza hori egitea. Azken minutuak gelditzen zaigu elkarrezketarako, kamerara begira boto eskera hori gauzatu alizateko Etxebarri Andrea. Ba, Euskal Herria Bildu orain errepublikaken barruan Euskal Herriaren ahotsa Europara eraman nahi du. Herri anitz, herri ezkertiar, feminista eta eskubide guztiak oinarri hartuko dituen herri bat da eraman nahi duguna bertara. Ultraeskuinaren aurrean bozka antifaxista da orain errepublikakena, gure konpromisoa ahotsa eta borroka hori bertara eramatea. Zuk ere hori uste baduzu, bozkatu orain errepublikak, bozkatu Euskal Herria Bildu. Oian Etxebarri, eskerrik asko gure egin zaitegatik. Mi esker zuei.